Txiribiton ere vampiro bihurtu da, beraz, orain nirurak gaude Xagu Xarroskiren menpe. Txiribiton, nire adizkide itxarrekin mesedez lagundu nasak eta nire bokadillo guztiak emango dizkiak. Txiribiton! Txiribiton alde hortik! Lagundu nasak. Nagusiak esan du berak bakarrik dasta dezakela gure odola. Txiribiton, zer esan diat? Xagu Xarroski da gure nagusia eta berak bakarrik dasta dezake odola. Alde, Txiribiton, kontxo! Zartako hartu dudana. Baina, zer gertatzen da hemen? Zer du, Txiribiton? Non da Xagu Xarroski? Zer gertatu da? Zer? Nola? Kopelak errekita daude eta dena prest dago. Oraintxe iritsi da. Unerrik importantena. Poesia oraintxe botako dizuet. Odola gorria. Odol gorria. Itxaso bat odol gorria. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, vampirroa banaiz, baina poeta erre bai. Tira! Besterrik gabe, txerri, eldu mirriren bezoa. Eldu gogor. 50 litro odolaterrako dizkiot. Tera, eldu bezoa. Lagundu, zuek lagundu niri eta esan bat, eta erro. Eskerrik asko. Tera, prest, Bai. guazen. Barka, baina doministiko egiteko gure etorri zait. Txerri, demontre! Bai. Tira, eldu mirren bezoa! Bai. Eldu zendo! Zer gertatzen hemen! Ea! Guazen! Zer? Bat! Bi! Eta! Baina, txerri! Berriz doministikoa, barka. Demontre katarro zarrorri zendatu beharko zenuke! Ea! Guazen! Oraingoan bai! Bat, bi eta hiru! Esan fuerte! Horrela, oso ondo! Ea! Bat! Bi! Eta! Mirri, altxa diotik, tira! Mirri, ez hain duzu izan. Mirri, tira, altxa di, tira. Alde egin beharra zuka gukuratzen duk, alde. Hasi, korrika egiten, tira. Txerribiton! Kontu, Txiribiton zetorreketa, kontu, Mirri! Alde, motea, alde, bazetorreketa, Txiribiton, korri! Ez dezatela ies egin! Txerribiton! Mirri, baina egintzak, pixka lasterka motel. Begira, izkutatu adi mesedez. Txerribiton! Izkuta dior. Hortik! Txiribiton pakea. Txiribiton, sangin ezak, torri, agur, Txiribiton. Bizkor, Txerribiton! Non dira txirri eta mirri, Txerribiton! Altzin dituzula harrapatu? Eta zer egin behar dugu gokorrain! Listo! Badakit! Arra! Nire organu magikua joko dut! Eta nire organu magikuaren notengandik inorkaztu ies egiten! Mundu guztia harrapatuta, errabat lelotuta gelditzen da! Etxoi, banoa! Mirri, ez daki non sartu aizen, baina itxitzak belarriak bestela musika honekin tontotu egingo garata! Txirri, ez diate xeren zuten, belarriak ez talita zeuskeat musika horrekin esoratzeko, Mirri, meserez eta arren, itxitzak belarriak zozotu egingo gara musika honekin eta! Txirri, ez diate xeren zuten, belarriak ez talita zeuskeat musika horrekin esoratzeko!
Mirri mesedez, itxi belarriak! Jopela, txirri, ze plasta izen, esan, ze nahi du, esan. Belarriak itxi, Mirri! Belarriak itxi! Txagusarroski konteak, berak dauka agintea, eta Mirri izango da, beti bere mirabea. Lararai, lararai, lailala, lararai, lararai, laila, lararai, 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 la, lararai, lararai, laila, lararai, lararai, laila, lararai, lararai, laila. La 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 la. Bai, zeharro harrapatuta dago, banenkien bai txerribiton, nire no organu magikoaren indarrak mundu guztia harrapatuta uzten du. Ez du mundu guztia harrapatzen ez, maltzur hori. Nien hau harrapatu, ni askenago. Eta aurki izango naiz hemen nire lagunak askatzeko. Ikusiko duzu! Lazai txerribiton, utzi, berdin da, aldegin dezala. Txirri joa, aldegin nahi baduk hoa. Ez da beste nagusirik, Txagusarroski besterik. Lararai, lararai, lailala, lararai, lararai, laila, lararai, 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 la, lararai, lararai, laila, lararai, lararai, lailara, lararai, lararai, laila, lararai, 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 la, lararai, lararai, laila. Mirri eta txirribiton! Biokampeon! Mirri eta txirribiton! Lasai nagusi, lasai, maite zaitut. Zigatu Zigatu guri negozia, Txagusarroski kontea. Txirribiton! Geldi txirribiton! Doldi, Ez ikuitu nire organu magikoa. Ni ezen beste norbaitek jotzen badu organu horri. Tonto daudenak, bizkortu egiten ditu. Ez da ikuitu behar organu horri. Torri txerribiton. Ea. Ez da ukitu behar organu horri. Ez da ikuitu behar. Tira. Mirri eta txirribiton irritsi da odola zurrupatzeko garraia. Oraingoan bai! Tira. Mirri eta txirribiton ipurdiak tente. Ea, karredila hartukoet. Bat! Bi! Eta ero! Hau izan da, Baina zertzen horri! Hori, txiribitonek botatako puskar galant horietako bat izan da. Baina! Neuk ere badakit olako puskarra botatzen, nahi bauzu beste bat botako. Ez da pentsatu erre! Ez dugu puskar gehiago hori behar! Espezialak! Nik zuen odola nahi dut ez puskarra, tira! Mirri eta txirribiton! Ipurdiak zente! Orain bai, 130 litro kenduko dizkio. Ea, bat! Bi! Eta... Nagusi! Zer gertatzen? Atean kas jolden, kas. Ba, jodo ezatela kas eta koskos. Kas jolden. Berdina, ez txirribiton, ez zaite ez, ate konpontzailea izango zen, ez, segidezan gure lanetan, ez. Kaixo jaunak zer moduz, ni hemen alden moduz, nola da zuen izena, nirea da Maria Jesus. Laralai, laralai, lara, laralai, laralai, lara, laralai, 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 lara, laralai, laralai, lara, laralai, laralai, Kaixo jaunak, Kaixo eta gut. zergatik agur. Ale. Esango dizut, begira, kaletik pasan naiz eta zuen etxeko atea zabalik zegoen. Eta pasatzerakoan non usaitu dudan, odolki usain zoragarria.
Eta niri hain gogoko zaizkidanez, odolkiak sartu egin naiz. Gure nagusiari ere izugarri gustatzen zaizkio, odolkiak. Eta txiribito ni eta niri, odolatera nahi dugu, odolki potolo-potoloak egiteko. Orduan, akaso nire odolak ere balio dezake, Ez da pentsatu erre, Marria ez dakiz zer. Tira, Maria Jesus. Baina zergatik? Ez du dakozu, nire odoli behar. Oso odol gozoa da, izu. Ez esan dut. Tira, alde, gu beste zerrekin bat. Zergatik, zuk ez. Txerribiton! Txiribitonek nahi du. Txerribiton galdik! Hemen odola probatzekotan. Noski. Nik probatu behar dut lehen dabez. Hori da. Horretarako bai, nagusia. Ekarri Marria Jesus, ja. Hori. Ez duzu ez. Nire odola probatuko. Pumba, pumba, pupu. Ez nirea eta ez nire lagunena. Nazkante horrek. Eta gainera nire lagunak askatu egingo ditut. Eta badakizu nola? Zure sistemarekin. Organoarekin. Pupu. Organoa ez, mesedez! Organoarekin, bai! Organoa ez, mesedez!